Bueno, kaixo berriro, orain egingo dodana izango da azaldu zer egin beharko dozuen zeuen ikastaroan. Zuek Moodleen sartzen, nik Moodlean sartuta irakasle moduan, eukiko dozuena izango da zein den Moodleen edo zeintzuk diren Moodleen dituzuen ikastaroak. Suposatzen dut DBH bigarren maila izan da bakarrik eukiko dozuela nirea, baina bueno, gerta daiteke beste irakasleren bat erabiltzea. Eta hemen deko zue, zeuen ikastaroa. Teknologia DBH-02D. Irekiko dugu. Eta irekitzean, zer agertzen da? Pues gauza gutxi egia esateko, bakarrik gau. Bueno, badago hau berriak, non nik jartzen ditudan gauzak eta zuek bebai gauzak jarditzake zuen komentarioak edo, adibidez, nik jarri nuen ikastaroan sartzean, zer egin behar dana. Baina, bueno, nola bideoaren bidez azalduko dudan, ez dugu ikusiko. Atzera, eta zelan sartzen gara hemen, how it works. Pues, nola egiten da, nola egiten du lan. Hori da gaia, landu beharko duzuen gaia. Hor klik egitean, zabalduko da gaia, eta hemen ikusten dugu. Bueno, hemen azaltzen dut, egoera berezionetan egin beharko duzuen lana. Hirugarren ebaluaziorako lana. Eta hemen deko zue, bueno, azalpen bat PDF honetan dagoena azaltzeko. Azken finean egin beharko dozuna izango da PowerPoint. Gai bati buruz. Asuntua da, zein da gaia, nondik atera informazioa, eta guzti hori. Hori jakiteko, emetik, hemen klikatuz, ikusten da hau. Titulua, a ber, PDF-en titula, nola egiten dan, nola lan egiten du. Orduan, egin behar dozue PowerPoint bat. PowerPoint horretan, zentzuk diren agertu behar diren atalak. Aukeratzen dozuen gaiari buruz, zer den zeri deitzen diogun, zein den historia, komposizioa, osagaiak, atalak, nola lortzen edo fabrikatzen dan, nola egiten du lan, gaur egungo erabilpen aplikazio nagusiak. Bueno, pues hoiek dira, PowerPoint, zuek egingo dozuen PowerPoint horretan agertu behar diren gauzak. Eta orduan, egin beharko dozuen lana, PowerPoint aurkezpena egin. Gero ikasgelan, taldearen aurrean, egin beharko dozue, aurkezpen bat azaldu zer egin dozuena eta zeri buruz den zeuen PowerPoint. Eta gero jarrita dago hemen ahal baldin baduzu, positiborako kontuan hartuko da gaiarekin zer ikusua duen kartoizko maketa bat. Lan egiteko posible diren gaietako batzuk. Pues hemen dituzue zerrenda batean nola edo zergatik funtzionatzen duten. Proposatutako gaiak ez dira derrigorrezkoak, baldin badago zure interesekoa den beste bat galde diezaiokezue irakasleari jakiteko ea egokia den eta baimena duzuen hori egiteko. Eta non lortuko dugun informazioa? Pues badago YouTube-en kanal bat bideoekin. Horuan, bideoietatik atara ditzakezue beharrezkoak dituzuen informazio guztiak. Eta adibidez, kanala da hau, how do they do it? Eta adibidez, hemen dago, nola egiten diren kateak. Pues hor klikatuz gero, ikusiko zenukete bideo bat. Baina, pues badago beste aukera bat. Badago beste kanal bat, dela Food Factory. Nola egiten topatzen da, nola topatzen den. Orduan, kanal honetan, pues agertzen dira beste gai ezberdin batzuk. Orduan, hemen deko zuen, berriro diotzuet, gai hauek dira ideia solte batzuk besterik ez. Lehen esan dudanez, baldin badago zure interesekoa den beste bat, galdetzeko, eta nik ematen baldin badot baimena, orduan, egin ahal izango zenukete. Bale, orduan, azken finean, da, hemen klikatzean zabaltzen da gaia, hemen deko zuen, posta PDF-a, azalpen honekin, orduan, lehenengo zirakurri beharko duzue hau, eta hori bai, kontrolatzeko lan egiten ari zaretela, astero bidali beharko didazue egindako lana, momentu hori ailegatu arte egindako lana. Badakit ez dela bukatuta egongo, ze suposatzen da lan hau dela lau asterako, eta urrengo astea,
Apriaren bostean azten dira oporrak, azte santuko oporrak. Ordan, momentuz, nahi dodana da, oporrak hartu baino lehen, eta jarri dut apriaren bia, baino, nahi badezue izan daiteke apur bet beranduago, baino ez oporrak hartu eta gero. Badakit ez duzula bukatuta izango, baino bakarrik nahi dudana da orain arte egindakoa bidaltzea. Ez duzue behin betirako lana, betirako den lana, lana guztiz bukatuta apriaren bukaer arte bidali behar. Aste bete baino gehiago duzue egindako lana bidaltzeko, ez da nota jartzeko, da bakarrik ikusteko denboratxo bat ematen diozula astero ikasgai honi. Animo eta zalantzako aldin baituzue galdetu, eta badakizue, ze hau egin dugu aldez aurretik. Hor klikatuz gero, bueno, nik ikusten dut irakasle moduan, zuek izango zenukete hemen botoi bat bidaltzeko lana. Ikus dezazuen, aldatuko dut gauza bat. Aldatuko dut nire lan, ze lan ikusten dudan Moodle eta bitu. Hor sartzekotan botako dut atzera, zuek ikusteko. Botatzen dut atzera, ai, mokertu egin naiz, bueno, segundu bat. Segundu bat, berriro atzera. Bale, a ber, aldatuko dut orain rola, ze suposatzen dut. No, banago ikasle moduan, bale, orduan, zuek ikusten dozuena da, nola egiten da, nola egiten du lan, hau da PDF-a, irakurri beharko dozuena, eta hemen deko zue bidalketa egiteko. Hemen klik eginez, agertzen da, ez da bidali, ez, irakasleak ez du notarik jarri, noiz arte dago bidaltzeko, badago aukera purbe beranago bidaltzeko bai, eta hemen gehitu bidalketa, zuek ikiko dozu euskeraz, eta gogoratu, bakarrik egin behar zenutena, hau zan, hartu fitxategiren bat, imagina zazue fitxategia dela, jo keze, hau, jarri hemen, a ber, zer egin dodan, jarri hemen, adibidez, eta sakatu, eta ez ahaztu inoiz, gorde aldaketak, behin kargatuta dagoenean hemen agertzen da irudi bat. Egin beharko duzuena izango da, besterik gabe, sakatu, save changes. Eta honekin, pues, nahikoa da, espero dut bideoa erabilgarria izatea, zuek egin behar duzuen lana egiteko. Bueno.